argiaren podcastak Promes bana egin ziguten batzu ohi behin. Promes eder bana. Animo gazte ondo arizarete etorkizun ederra duzu aurretik eta bar eta bar. Promes bana egin eta promesa bana egin gintuzten. Guk erantzun genien gero baino lehen orain izan nahi genuela posible bazen neukala ez gogorik ez ziurtasunik inori ez erritzematen aritzeko, baina ba, Itzaren potentzian ezkutatzen da patriarkatuaren tresna anulatzaile harretatsu bat. Etorkizunera kondenatuta dago gazte promesa, geroa darama bizkarretik arrastaka. esanaian bezala, orain ezer izateko eskasegia dela. Lortu bezala, neka dadin izango dena izateaz, azkenean izan ez dadin. Eta esango du inork, baina patriarkatua, nor dira promesak, ja izan zintezkeenak gaur ere gehiegi mugatuko duzarena. Euskaltzaindiaren hiztegian ez dago hitz ematen den horreta zaragoko promesa hitzaren definiziorik. Eluiarrek ere gaztelerazkoan etorkizun handiko barra ederreko barra oparoko bakarrik dakar. Euskaraz beraz promesak ez dira existitzen hau euskera. Oso sarrera okerra atera zaitantza. Ala diote anela bakak eta Beatrix egizabalek NGPz, neska gazte promesaz, erradikalak liburuan. Espektatibak bete beharrak sorrarazten du izua, etiketapea uzerrote den aukera edo pixua, edo beste neska bat sartu orduko akabo zure garaia. Inori ez zer prometitu gabeko lau promesa edo gaur maien guruan. Ez dugu programa honik prometitzen. Ongi etorri. gaurko di burlantza Bater gabe egin du arrantza Amen. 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 denoi, kaixo, zer moduz? Arratxaleon, arratxaleon. Kaixo. Ongi Ana, bueno, gaur gurekin, ikusi duzu eia, seguruen sarrerako asuntoan. Karatula. Eta izen burua ditzen dagoza batean. Eta izen burua ditzen dagoza batean. Gurekin, Ana Arzuaga, Berde Prato, Esker Kaskon, Gietorri. E, es que, ondo, urduri, a ver, a ver, zein berdeten si gaurremen. ¿Eh? <laughs> Goere, bai, baino lasaiago, gauza... Bigarren adelako, eta bigarren aldietan beti lasaiago dago norbera ez, edo ez dakit. Bueno, egon gara gure artean, eh hitz egiten ea nola deitu behar e, dizugun gure hipotesia da ana deitu behar zaizula baina bai mesedez vale eske egon dira komentatzen men igual berde baina ikuste., <laughs> ana ana <laughs> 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 Bueno, e, ez dakit izenburuan buruan ere karriko zuen gaur gazte promesez e, arituko garelako e, bueno, abisua edo. E, eta azteko eta bain e, aurrokoan bezala, ba, bueno, gure gonbidatua e, aurkeztuko dugu. Ea Wikipediak zer dakarki gunga bon gaur. Bueno, Wikipediak zer dakarren. Ana, esango dizut, nire Wikipedia dela zurea baino luzeagoa. <laughs> Horrek oh. esan nahi du ni baino importanteagoa zarela. Osa, ni baino, ni zu baino importanteagoa nahi zela. Ez da bat ere. Orduan, jartzen du... Ba, noiz jaio zinen, non bizi eta, bueno... Izena, no? no? Izena, izena, gero berde prato, ez izena dela. Bueno, ez izena den edo ezuk esango duzu ere, baina, bueno... Eta gero jartzen du hori, serpiente eta berde prato proiektuetan zarela, musikaria eta margolaria zarela. Eta ja, eh? Erreferentziak daude beti, en plan, da, dugu, plan lada, ver, en plan, en plan, en ataria. Baina hori, emendik mesedez, eh, deia, Marisa Barna eta berea dizkide wikilariei, mesedez, eh, Anar bueno, lehenengo, aitortuko diego egiten duten eh, lan bikaina. noskin, noskin. Noski. Eh, Hende pila bat, dagoelako <laughs> euskara zukipedian, aiei ai, esker. Dai. Bai, nire melena dun argazkiak jartzen. <laughs> <laughs> eh, bueno, eta... Ja, no? Hori, Zuk, ba. eh, hau lehenko handere galdetu genuen. ben? Ai, ja. Eh, zure Wikipedia? Nik uste zetz. Osa, nekin ze, euskerazko Wikipedia. Eh, bai, beste inundetza dute uste dut. Karo. Bai, bai, bueno, normal iritu zaitu. Bueno, ez, es, e <laughs> o sea, e eh? Ez, A ver, gu ba gaude, esan dugu. pila badago, dago, oza... nor dago guztiak. Karo, baldera zen, ea inoiz editatu <laughs> duzun zure Wikipedia, baina, claro. Ez. Claro claro ja, zen duk zure Wikipedia? <laughs> ez es que ze jartzen, karo, baina igual ba disko, eta hoi, ez? Oza, hori ba dago, ba dago, ba. Bai, ba, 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 Ah, bueno, ya. Hori jarriteke. ekin igual. Ez, karo, ez que hoi aukera. Zeu, ez Normalean jende txarrak. Eh? Ea, Gau hombre. gauzetako eta karteletako eta argaziak beti gaizki bezena Bona ez egit, yeah. Bueno, guk, zorionez, argiarako argazkien derretarak ezkigun de puntok, eta hemen eh, bueno, de espaldi ez dugulako, ikusi. Ah, bai, bide batez, lehenko pentsatu nuen gure sintonia ez dugula aurkeztu Uh -huh. baina da, oskorriren kantu bat, izena duena, astoarena, izan daiteke, astoaren berez, zerbait. Baina berez, etzen oskorrirena bat ematek bat dela. E, de hecho, esango nuke, oskorrikoek esan zegutela, bertsio bat dela. Eta da, zuzen ere, Michel Ladegeriren Lageri. e, eh, bertsio bat. Bai. Eta guk egin dugu bertsioaren bertsioa. Hori da. Bueno, M Ezkerrik asko M punto, M, punto, M punto eta beste punto batek. Bere lagun Bere bat. lagun bat. Hortaz, bueno, behin aurkeztuta eta Wikipediako aldarria eginda eta guzti, bueno, sartuko gara kaso, e, bueno, edo bentsatan kapuntak e, zikinduko ditugu e, apur bat. E, egin dugu apur bat, e, bueno, research apur bat interneten, eta aurkitu genuen, oso e, hartuko interesgarri bat, berriarako zuk eidatzen zenuena oso kerezpanago aurtengo urtarrilean, perreoa eta pentsamendua e, izenekoa. E, Por zertu, azpimarratuko dugu oso nazarela tituluak inpintz. E, bai. <laughs> eta bueno, hemen e, aipatzen zenuen... E, bueno, emakume musikaren gandik espero dela a priori edo e, hipersexualizadurik agertzea ez, pixka bat perreoaren e, iruditeria horrekin e, eta gorputzaren e, begirada kanonikoan eh, oinarrituta eta bar edo bestalde eh baten eh, kutsua duen eh, pertsona moduan eh, agertzea ez da eh, zuk aipatzen duzu zuk egin duzula pusto bat nolabait izateko beste leku batetik eh, agertzeko agertzeko oltzara alde batetik eta gara aipatzen duzu eh, bueno interesgarria iruitzen saizula eh, bueno ba, emakume musikariak eh, agertzea eh, testu inguru guztietan, ez bakarrik e, eremu profesionalenetan edo intelektualenetan, baita eremu e, mainstreamean ere. Orduan, hortik e, lotuta, horrek notuta, bi hausnarketa ekarri ditut eta mai gaineratu nahiko nituzke, gero laurok e, komenta komenta baldin bat ezue. Bai, ondo. Apurratxa pasartuko dut eta gainera gaizkiru ditzen zaitz, edo katgaur hau patata bat, inkreiblea. Baina, bueno, ez naiz bat ere radiofonikoa sentituko, ez da, ez da, zer, ez da zer gertatzen. Ez zara alaz. <laughs> bueno, hortaz, eh, emakume artisten gandik, espero den ari buruz, eh, aritu, da, aritu zen ana, eh, testu, testu hartan, eta kontua da hori ez, emakumei eskatzen zaiela, edo, betiko gazte izatea, edo, holtza gaztetan bakarrik, bakarrik hartzea. Eta orduan, esango nuke, infantilizatzeko ba, mekanismo asko daudela, alde batetik, bueno, ez, gazte promesaren e, mobida eterno hau e, oso infantilizatzailea irbitzen zait, eta gero emakume zarrekiko ere kristoren infantilizazioa infantilizazioa dago. Eta horregatik irbitzen zait interesgarria, zuk aipatzen duzunean, ana, beste leku batetik igotzen zara lagoltzara, edo beste leku batetik igonaiko zenukela e, behintzat, eta oso interesgarra iruditzen zait hori, baina uste dut e, batzuetan aztu egiten zaigula, e, ze gauza bat da guk nondik egiten ditugun gauzak, eta beste gauza bat da nola irakurriak diren guk egiten ditugun e, gauzak, ez eta pixkat anekdotikoa izango da, akaso espero dut, baina niri gertatu izan zait e, zure kontzertuetan tipoak isilara zibiarrizatea e, ekstremadamente seksualizatzen ari zirelako e, zure jarduna adibidez, ez? Eta bueno, pues. A ver, azkenen nik gai horiek eh ez dakit, gai buruz idaztetenen edo hitz ditutenen da gehi hori bai hausnarketa e, propio bat iteko, ez? Ez, ez daukat soluziorik, ez dut nahi nik egite detena perfektua da nik zentzu hortan eta hortik kanpo dago nik, ez? Zuk esan dezun bezala ez da berdina intentzioa eta gero irakurtzen dana, baina baita ez da berdina intentsioa, eta emaitza, eta gauza askotan E, nik badakit oraindik eta gaina ez detuste igual alda nik e, gauza batzuetatik atera, ez? Osea, patriarkatua patriarkatua da eta gure gorputzak eta gure sexualizazioa, baino baita gure sexualitatea oso komplexua da desintegratzen begira da horretatik at, ez? Ateatzeko. Nik uste nolabait nire naia bai dala erotismoa, izatea gai bat nik aldetena, bueno, esploratu idazle bezala, musikari bezala, eta, bueno, ba, erada benetan zerbait, eh, bueno, ez dakit, askatza izatea neretzat, baina noski horrek ez du esan nahi, bere forma, ez, hausnarketa horren forma, izangoanik guztiz desberdina, eh, forma mainstream, gizonek eraiki duten formatik, ez? Osea, noski ni argala naiz e, osea, a ver, adibide, ez era adibide tonto bezera, ez? Ez esan edut, feminitatearen performanz oro hartuko delako desiragarritzat. Oh. Hori da, ba, ez? Eta gaina, geroz eta kanonikoagoa izan, emaitza alde batetik edo bestetik, argaltasun horreatik aipatuet, ez? Hmm. Ba, Esan ba, bueno, oza, sea, argala naiz eta sentxualki aste nahi dantzan, ba, bueno, ez, oza, sea, noski, e, eh, irakurketa ez da oso desberdina izango nik kritikatze detenarekiko, baina, bueno, ez, hor badaude nik uste e, eh, nabartasun asko aldianak ikertu, ez, artista bezala. bai, akit, bai, eta no? esan berez problematikoa dena beti bai. hartzailearen begira da, e, beste zer baino gehiago, eta hori garbi, nuen, de hecho, zuk ere, bueno, kritikatzen dituzunean, edo azmerratzen dituzunean, bestelako e, eh, oltzara modu batzuk ere, ez duzu kritikatik aipatzen esaten duzu ondo zaizkizula, baina ez aukera bakar moduan edo. Hoi da, bai, da gehiago hori kritikadan, nire kritika saiatzen naiz e, e, zakitzu zentzen gure asimilazio e, ez gaitasun horrekiko, osea, azkenen zuk ez baituzu gauzak galdetzen, e, zure burua ez badizkio zu galdera hoiek iten, ez? Ader, noaino hain naiz regaito jau iten, e, ni bre desiragarri sentitzeko noaino haina naiz horretarako eta azkar e, onarpen bat jasotzeko, ez? Ba, gauza hoiek nik uste galdetu behar dizkiozula zure burua musikari emakume bezala, ez? Zer bestela nahi gabe erortzezea gauza batzutan eta eta bapaten bihurtzezea, ba, oi, bestek nahi duten figura bat, eta ez zuk behar dezun e, figura baten, ez dakit, bueno, horako bai. zerbait. ni, bai, ni justu e, desenteko, oza, nahiko zehatutan abilazken aldean dunekin, eta desenteko amorro ematen dit, e, egiten denean horrela seksualizazioaz eta e, artista jarriz fokuan eta erdigunean, e, pues, azken aldean egon diren debateak igual Euskal Herritik atgeiago, baina e, aitanaren movida eta eta, bueno, baial eta zoui eta jende horri guztiari eta e, jende gazteari eta barra txikitzen zaion ean e, seksualizazioa edo ez jartzen dela fokoa e, pertsonetan eta eta jarreretan eta seksualizazioa ez dela ez da ere e, zemat aldiz mugitzen duzun ipurdiakora eta bera baizik eta nola behiratzen diozun ipurdi horri eta zergatik iruditzen zaizun hori zuk movida sexual bezala ulertzeko zerbait dela. Osa, ez dakit, nik uste dut hor e, jarri behar muga nahiko sendo bat e, ideologikoki eta hor ardura jarri e, begiradari eta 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 praktika jakineak praktika sexual eta sexualizatu bezala e, begiratzen dieten gizonei eta hortik ulertu, claro, gero zerbait egiten dugunean baldin badakigu hori modu sexualizatuan irakurria izango dela, bai, eh, badakigu eta egin dugu akaso incluso hori jakinda eta behar bada asmo horrekin, baina sexualizazioa ez da torrela praktika batzuetatik edo egoteko modu batzuetatik edo e, erakusten duzun azal kopurutik, osea, ez dakit. Ez, ez, no, si, hemen klabea da anak esan duena ez, eta da, nondik sortzen dugunez sortzen dugun benetan interesatzen zaigun leku batetik edo sortzen dugun guhandik esperduen leku horretatik eta nentsako hor da hori da clave bai eta hori lotuta egon daiteke promesa izatearekin ere bai ez promesa baldin bazara beti zugandik zerbait espero delako da eta egingo duzu edo bueno egin beharko zenuke eskatzen edo ez zugandik espero den hori ez promesa izan izanda zeu iruditzen? Hmm. Bai, eta nore iritsi nahi duzu horrekin. Osa... Ez, hausnarketa bat zen, besteri gauza. <laughs> e, eta gero, bigarrenik, aipatu nahi konuke pixka bat emakumeak em, mainstream edo emakume nahi tortzaren, e, osa, mainstream bihurtu edo emakume nahi tortza egitearen zera hartatik. E, orain dela gutxi, maite mursegorekin batera egon zinen Euskadi Ratean, eta itzakin zen duten e, Mikel Laboaren kontzeptuari, kontzeptuari buruz, egia esan e, oso interesgarria eta nimentzat saioa oso oso gustura aditu nuen baina horrek eramangintuen ezin bestean pentsatzera e, ba euskal kulturan ere gure bueno e, mitoak evidentemente gizonezkoak direla eta berriz gertatu zaigula pues mitoak gizon eta gorputzak emakume bihurtzearen e, zera hori, eta, bueno, eraberean ez, betitza egiten duguen laboaz, letez, eta bar, eta orain dela ez asko, miren arbaizak lore ostuak izaneko podcastean aipatu zuen, berak uste duela e, lurde sirio doren figura, e, bueno, nula berreskuratzen e, ariote garen, edo badaukala hipotesi, hipotesi hori, eta, bueno, hori ekarren nahi nuen, Ba, hain zuzen ere, e, ba, Euskal Pop erradikala e, lanean zuk ere egiten dio E, aitortza hori e, lur desirion hori, por zerto, Euskal Pope Radikala ere oso izen buru. E, e. <laughs> Bertxo bat, indet, baino baita, iaia, ia, bueno, fortzatu egin batean egin, nere burua bertxe hori egitera, ez? E, berez, ateratzen zaizkidan bertxoak gizonena, gizonezkoenak yeah. ziren. Orduan, bai, egiten dezu esfortzu bat, baina, bueno, ba, esfortzu bat orain txe bertan gauza dagoen bezala, ba, egin beharko dugu, ez? E, historikoki figura batzuk, E, fira, figura batzui behaien garrantzia amateko. Baina, bueno, hau betiko. Eta, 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 genealogiatik eta, eh? baina, e, e oza, Euskal Roke Radikalean, oza, ipatzen Euskal Roke Radikala zenbat tipa etortzen zaizkigu gurura. osea dela, ez e, dela... Estela... en plan, ok, anari, e, e, anari diskoa aterazioten fermin eta hauek beraien mobidarekin, baina horre gizonaren agentziatik eta behiratik, ez? Ez zenbat ez gizon izen daude zerrenda horretan. Eta donetatik zenbat ezagutzen ditugu ez, osea. Bai, bai osea, ez da, me... ez da. Bale, baina ibaldi berez, e, eh, egin dudan, egin dutan arre, berez promeseta zitza egitera, torre garen arren, <laughs> hemen nekarri dut apuntetxo bat, eta da, zuk berez arte darrak ikasi zenuela eta gero pinturako maestra egin, eta egon gara lehen gure... Zuk berezi! <laughs> grazia egin <ditu>. yeah. <laughs> <laughs> Bueno, abeslaria da, berez, lan right. Hortaz, egon gara lehen komentatzen gure artean ez, gero, claro, zuk arte darrak ikasten bauzu, ja artista zara ikasketaz, ez dakigu hori hori zuzena den edo ez, eh? baina... <laughs> baina hor, bai! Horrekin <laughs> lotuta, eh, nahi genuen hitz egin bat horri buruz, ez? Eh, noiz da artista bat, artista, noiz arte, zer kubilakatzen gaitu artista, izan nahi izateak berak, edo zerbaitek edo norbaitek erabakitzen du, zeren arabera neurtzen da. Ja, bueno, abuek dia betiko galderak, ez, ez dia ez da gure e, belaunaldiko galderak. <laughs> e, a ber, ez dakit, nik azkenen denboakin ez diota beste ez beldur eta ez errespetuagian artista hitzari ez, gehiago saiatzen aizartzen, ba, bueno, hainbeste sakuntasun gabe eta eta aipatu ba, dezuten bezala ez dakit igual karrera eta ja horrek artista bilakatzen zaituen edo ja izen hori daukazun gainean baina beintzat bai hortan ari bazara ez ez dakit einbatean igual zirkuito horretan ez bakarrik igual zure etxean bakarrik kuadroak pintatzen inork ikusi gabe ez igual zirkuito baten marruan eta hor saiatzen ari bazara ba nikuste igual ez dezu karrera ez da behar ez osea da gehiyo ba hor hor egotea, ez dakit. Bai, Ramon Saiz Arbitoriak eta beti ikuste diot eta liburutan eta e, gai hori ere ikusi izan diot nolabait eta beti errespetuan dizez, osea artista zein da, ez? Eta artea egiten du, osea pintzekin hartuta bezala eta iruditzen zaitagian ez dala ja hain e, ez da bai da garrantzitsua gaur egun. ez? total. Ez, baina promesarekin lotuta ere ez, nor da artista eta nork pintatzen du. Karo, baina hori zeinek erantzungo digu, ez? Bai, bai, bai. bai. Zeinek Isan. dauka, ez Nikuste Nik uste karreran eta adibidez, ba zegoen horrelako arte derretan, ez? Em, autoridade gauzabat, e, autoridade gauza bat, e, ez saiatze irakasle guztiek, ez, e, jartze ziguten puntu batean gauza behi buruz ausnartu behar genuen, eta nolabait erantzun bat egongo balitz bezela, yeah, ez? Benetan, galdera yeah, yeah. huei, eta eta bai, barometro bat, ez agites, nun, bai, artea hau da, edo ez, hau ez da artea, eta hosteaz, ba, ez dakit, oan ja nik denbora pasada, eta nik oan ja ez detola ikusten. osea, irut mm. zala igual modu honena, gabai ja, yeah. boi ez zeko. korritu zait, e, eh, ibilin zure artikuluak eta irakurtzen, eh, ez dakitze artikulu den, mobilatera dut, ez da igual oso polita zuen ustez, alde, emengo balda, jefentzat, biztari, baina oh, aguantatu, <laughs> zez neukandidatzita. E, artikulo baten, ez da izin den, artistaren egoa izan da du batek, izan daiteke hor dela. Bai. Bukaeran esaten duzu, bukatzeko esango nuke artea denona dela, eta berez, agian ez dagoela uste dugun tarte hori, espazio hotz hori, artista deitzen diogun, eta artista deitzen ez diogun horren artean. Bai. Horin nondik doa, edo... Nei artikuloena, osea... Ja, yeah, ez da, ez da, ateratzen, <laughs> ose... ez da, ez nuen, eh? Osea... Ez da, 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 da baita, ostras, iritzia, e, eh, ez dakit, arrian idaztea bezala, ez? Yeah. Osea, hor interneten betiak. Ah? <laughs> Baina, bueno, ez, e, eh, sin maz, azkenen netzatoi da, ez? E, eh, asko igual well, desmitifikatu detela, edo e, eh, mm. saiatzen aiz ezain beste romantizatzen, artearen munduan dauden gai guztiak, pentsamendua, hau guztia, osa pixkat hartzen modu oso asko, ez dakit nola esan zehitz, baino, em, ez hain finko batean, ez? Dai. Ez, ez ideiak, ez pentsatze detena, oza, noski behar, behar dezu gaina arte egiteko, ez ezkoak eta bai ezkoak zure burun, ez? Baina, bueno, oza, ordun, nik uste karreran eta artearen munduan ba, dagoela horrelako, ba, bai, neurtzeko, ez dakit, tresna bat, ez? Oza, gure buruetan, ez dakit, E, aurkitze deguna ez da baidetan, gure artean, bitu honek ez ze dituen, da, yeah. beste honek ze honak eta honek zitxarrak eta gauza hauek eta ni horre hon naiz, baino oain ez detola ikusten, eh. ze gero ez, gero igual zuzea e, hor ez, Eta zuri buruz hola egin aldute. osea Osa, ha, ez dakit eskezta, da ha, hain gero, segurua. Neri beti ritzein daiko debatean zua artista sortzaile gile, komo yes, etiketa iguruzkoa eta itzi buruzkoa bermanik, Eh, uste dut gure belaunaldiaren zako, edo gure belaunaldia bentsat, edo nik ala sentitzen dut bentsat, e, artista hitza lausotu egin dela. Eta ez duela esan nahi bera gure amonaren zako, artista ja. izateak edo gure ja, eta... eta uste dut nik, nik ez dut erabiltzen artista hitza... E, Bueno, ni le gustaría. Esto te esango artista naizenik adibidez niri balio dit, eta u, oza, askotan e, beldurra bezala ematen digu, ez? Esateak, eta niretzat da pixka bat aldi berean, mm, dakit, artista jendearekin bakarrik egin onlitzateken gauza bat, ez? E, gero gainera joaten gara, esatera, bai, eske, nire ama ere oso maja da, eta artista bada, edo esortzaile erabiltzen duzu, eta esan duzu, ja, eske, e, pila bat sortzen du baitaren nire ama, eta nire ama oso jatorra da, eta oso ondo egiten du, baina, e, ez dakit, goazela, mundu metaforiko batera bezala, bapatean, itzoiei, zentzuak entzeko eta itzoiek usteko zentzuz, eta inorkez du esaten okina, ja, baina eske, e, nik ere e, ematen nire diot... Nire amako egiten du astero, eta okina ematen diot, e, ja, jaten, e, eguneroko jatekoa nire ikasleiz, e, irakaslean, naiz, bueno, sin ma, osa, pues, okina bat orden, eta okina da, eta artista, artista, ez dakit zeitz jarri hortzai, un berdin zain eri zeitz erabiltzen ze yeah, bai, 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 bai. konsonante eta ze bokal erabiltzen ditugu, yeah, baina hitz bak... beharko dugu bere izteko baina... nik eta nire okinak egiten niri bali... Baina niri ez dit balio, eh, konparazioak uste dudalako arte hitzak daukan karga simbolikoa eta ogia hitzak daukan karga simbolikoa ez dela nionik ere gauza bera eta ez dituztelako botera armadu. Gaztezko arte panpanaderia. <laughs> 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 Bai, ulertzen dut, baina aldiberean goaz eh, mundu imaginario imposible bat era bezala, ezakite, osea ez bat lima definitzen zer den zerbait, azkenean ez gara ez zerta, ez da, existitzen. ezakite. Baina ja, ematen ditorrenk beldureta mi kodos, no. aldiberean. Ba, o sea, dut, bat nator zurekin, eh? Antzua iruitzen zaiz, o sea, super. Antzua iruitzen zaiz, baina uste dut errealitate bat dela. Bai, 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 baina ematen diogulako ere importantzia, eta karga simbolikoa dauka, karga simbolikoa jarri diogulako, osea... Ya, Ja, claro. baina ez bai, diogulako bai, bai. barrera ja, bai, bai, karga simbolikoa. baina, bai. bueno, igual, egin berra, pixkanaka, ez egit, ez egit, eh? Bai, nik Osa, nik bai, arazo hau izan dut, askotan galdetu norbaitek ez ezagun batek, eta zuk zeitezu, ze, zein zure ogibidea total, ez, total. askotan, Obibidea. askotan esa, musikaria eta horrek ez ditu lotxa eta artista yeah. esatea kriston lotxa yeah. ez, eta yeah. esatezu, bueno, a ver, roi ez da, ez da, ez da, ez da, Vale, ha e, igual amaituko dugu lehenengo tertulia, honek oso, oso amaiera <laughs> polita delako. Eta bizkorra, no? Eta esan edut, e, unik nahi hundi baina... Bai, aurrera, jarraitu bai. Jarraitu egin behar dugu, eta esan digute nahi dugun beste luzatu dezakegula, baina ez dakit entzule jendea programa bat entzuteko prest dagoen. Ez dakit, eh, nago seguro. Aurrera. Bueno, <coughs> hortaz... E, Sekzio hau, prinsipioz, saio guztietan mantenduko dugu, bigoaz, orduan, errezada esatea guztietan <laughs> egingo dugula. Eta da, galdera randomen eh, atala. Eh, maiari galdetu genio randoma ber zertzen bazekian zuri ez <laughs> <laughs> vale, orduan, galdera randomak eta zertzen da. Karatula. Ja uh, sartu da. Ja <laughs> <laughs> <Ya> está. <laughs> vale. Eh, Lauro keran zuteko ez? Eh? Bai. Berde Pratoren bizitzari buruzko datu random bat. Bueno, anarsoa, claro. Anarsoa garen bizitzari buruzko datu. Jendeak berari berde deitzea. <laughs> <laughs> Ni daukat beste bat, iruitzen zait, oso randoma eduki zana. Orain berde prato denak eta bere musika atmosferiko horrekin denarekin, punk talde bat, bueno, punk, post-punk ezakitzer den, wikipedian jartzen du post-punk, nik ezakizki gauza horiek. Baina, <laughs> como que ez duela pegatzen orain, ez? De repente. Eta ya, ni... Ja, nero ustez, bai, klaro. Ja, zuretzat, bai, karo, zure bizitza da, karo. que nik parte horien duen ezagutu zurea. Ja, baino, bitu, Euskal Pobre Radikala, oza, sea, zua yeah. trapatu arteren bertxioa. Ja, egia da, egia da. Oza, ez dakit. Bai, bai, ja, igual, bai, <tutu> igual, bai. Nire datu randoma da, gure kolaboratzaile gerregoriarekin... Oh. elkartzen dela antropologaten antropologo baten bitartez aidetasunean. bai, <güls> familia koia grego eta, eta, eta. zure, zure bizitzako gauza random bat? Jode, eske. Que Hasta gitze aukeratu. Gu <güls> jakin dugu. <güls> <güls> eh, ba, katu bat daukat. <güls> ah, baitu, oso, divides, oso, random. Eh, <güls> eske igual animali bat izango bazinakatu bat izango zinateke. Oh. Oh, hau ez dugu galdetu baina Bai. Ez dut ezagutzen, ez ezagutzen baina aurre iritzi total azte ez dut ezagutzen. Baina... Bai, niretzat ere daiteke. Vibrazioak, supongo. Katuak nahi... Ondo. <laughs> Osa, ez zen importantea. Falta Faltaz ez zen jizu egustatzen ordu, Horrek eh? eh? zesan nahi du. Katuak, bai, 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 esan du, katu egin ondo, baltazena esatea katu egin gaizki da, yeah, yeah. bukatzen da programa, yeah, yeah. eskerrik asko. Oh, bueno, bigaren galdera, hau ere, eh, saiore egingo dugu printzipioz hortaz, gombidatu baldin mazatuzte, pentsatu pentsatuta ekarri, eta da, zure urte, zure ustez, zeurtaro urtaro zaren. E, da, zure pertsonalitatean oinartutako er, e, datu bat izan behar da, ezin duzu esan, gehien gustatzen zait, uda da urduan, u naiz, ez. Zure ezaugarriak, zeurtaroren urtaroren ezaugarriakin datoz gehien bat esango izkizugune bauzu gureak, bai. ez gaitu vale. zuzagutzen baina. Neri imposatu zidaten uda. Ez, baina zuz esan zen duen. uda. Vale. Aizak esan zen bera zela eh, udazkena baina klima aldaketarekin. Osea, uda. Ez da iguala. Nire ustez ni uda berria. Ta, nire ustez naiz udazkena, baina nire reketari daukagua proba disforia eta berez, en, berez, berez, berez gara, ni negoa eta bera hau da, baina esaten dugu gara lau da berri eta, eta hau da azkena, ba, bai, etu, nahi dugu. Piskat, e, man, mantentzea gatik. Zuk esan nahi duzuna. <laughs> Zea. Jode. Ba, ez que, ez da git, udaberria izan nahiko nuke, ba, nigo aludazkena yeah, nahiz. Ja, nahi, denok izan da nahi dugu udaberria. Ez, bergat, ez antzuri buruz. Ez, Hau, eh, oso zehatza eta mm. oso udazken galdera bat. Galtzerdi lodiak, ala bifin. Hostia, lodiak, tío, bifin. Bai, no lodiak. Baina, jendeak erabiltzen ditu, eh? Nik erabiltzen ditut bifin, baina, eski, dauzka galtzerdi batzu, baina nik uste gertatzen dela orokorrean, nahiko zarrena da nire uste zau, baina, galtzerdi batzu euskat, erortzen zaizkianak beraka. Orduan, baina ez dut egiten zagatik baizik, eta hoiek ez erortzeko, jazten ditut azpien batzuk erortzen ez direnak. Ba, orduan jarri bakarrik erortzen ez direnak, no? <laughs> ja, baina, nahiko motxak dira. Orduan, bestek luzera Iraut, ez dakit, eh, ulertzen den. Oparetuko ezkizu nik galzerdi batzu. Bale, bale. Egia da, nik e, gustatzen zaidan aberez kontzeptu gisa gehiago galtzerdi, galzerdi galtzerdi lodiak jantzea, baina praktikan gero... Jazten dituzu bizi. Ez dauzkat, konturatu naiz, ez dauzkat lodi asko. Ja. A ver, asko. Eta horregatik egin duzu galdera. <laughs> bai, bueno, zakit, igual zuen gertatzen zitzaizuen, ba, atera da nerren anekdota, dibidez, vale, interes no. jarra izan Eta... Zitekena. Eh, Zitekena, legia. Zitekena, legia. Zitekena, legia. Zitekena, <laughs> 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 legia. Zitekena, Vale. Oye, ana kitzo yendo de gustia esa que no ni na toro, ya eran baina en eso ya no. <laughs> eh. <risa> vale, a ver. Gaira vuelta tu, se ta zugandikurrunduz pizka bat zure artikuluak ateragabe eta horrelako gauzak. Ondo, ondo. <laughs> e, promesekin elotu eta pixka bat. Nere teoria da, gure aitona monentzat gure kasuan batez ere gure amona rositaren zat, onena, gu garela oso onak. Oso onak egiten dugun guztian. Oso guapak, oso, bueno, hilea moztu ez ez beste baina. Oso guapak, oso listak, oso bertxolari onak bere zera naiz da berak ez duen euskera ulertzen. Baina, iruditzen zait, beti iruditzen zaiola edo zaiela oso ondo egiten ditula gauzak, baina beti egin ditzak egula hobeto. Eso nahi dut, nik nira amonari egingo dizkiot kroketa batzuk. Eta esango du. A ber, amonari kroketak egitea da, ausarkeria Eta esango dit, oso ja. Ona daude. Baina, ja. Baina hori da bere terrenola sartu zarelako. Bueno, ba, eberdin zait. Osa, da teoria, garela promesa gure aitonan mundu beti. Bai, hori da nire teoria bat. Ez, azta eh, kitu vale. Ez, ez, baina, oza, ez daizu iruditzen jende bat entzat, ez, oza, badagoela ikuspegi hori pentsatzearena jende bat entzat, oza, itora monetatik kanpora, eh? E, gu ona garela edo, bai, gure podcasta ona da, baina... Hobeto Ez, oza... Jaina, hori da promesa No gauza bat, hombre, bai, ez, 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 Bai. Ja. Bueno. Itzen Bona. zara zitekeena. Ez da, kita, igual kizun pari da. Igual, pari dada, igual bai, eh? igual bai, eiz, ja. Bona. Ja, nik nere buruakin jaola naiz. Ordu nez ah, da, bueno. Ja. Yeah. Pues, ja, igual nere buruakin. Zu, ja, yeah, ez izu galdetu. Zu konsideratzen zara promesa bat? Eh, ez beste inor baino gehiago. <laughs> <laughs> ba, anak esan duen aritik, izan erekin lotuta, esango dugu, denoetako gola orduan, amona bat barruan. Gugandik vale. Ugandik gehiago Amona vale. Rosita. Vale. Amona <laughs> e, vale. Eta gauza raro hau esan da gero. Gual azkartu behar dugu apur bat, eh? Bai, e, vale. Irakurriko indenuke? dugu hau azkar batean, eta gero iako lastuko dugu. Bai. Bale, irakurriko dut dagoen eta gustatzen zaizue horrela. Venga, bale, bale. Prestatu zuna, bai. Antion Telleriak programa random batean monologo bat egiten du eta monologista da. Chill Mafiako kideek abesti bat atera zuten eta egun batetik bestera famatuak egin ziren. Silibito Records eta Etxeperekin ere antzera. Bai. Ola... Olaia intzi arte noiz arte da promesa. Noiz utzizion, zion Olat Salvadorrek promesa izateari. Beñat Gaztelu mendi <coughs> bertsoa barkatu. 26 urterekin sartu zen e, BTNeko finalera eta Alaia Martin 35 ostekin kintoak dira. Joan Ezilarregi, hogeita irurekin eta nera ibartza logeita sortzirekin. Ez nuke esan nahi, gizon guzti hauek beren disiplinetan onak ez direnik, eta daukaten lekua merezi ez dutenik. Baina. Maiuskulaz. Non daude gainerakoak. Zergatik dago lekua solik, jende jakin bat entzatu. Hala más zergatik dago ba zona direlako seguruenik promesa pues pixat esaten saiatu na izena eta garena pixka bat ez osea promesa eta zuna beti baldima da ia bat, igual ia bat eta pixka gehiago egintzen dezaken lehenago esikituko zaie batzuei beste baino ba, nik uste baita dagola gauza bat e, komunika bideena ez hemen e, esan ardura bat osea e, txil mafiarekin gertatu zan esan dezuna ondo zeon, ez? E, eh, deskribapena ondo zeon, osea, atea, abesti bat, eta mundu guztia, behai buruz itziten baino, nola egiten gainea, ez? Bai. Ze tonutan, ze saldimota e, eh, izen buru bezala artikuloetan, ez? Nik, nik flipatu inun horrekin. Eh, azkeneko, ez, Euskal Herrin egindan aurkikuntza Ikaragarriena azkeneko eun urtetan ez dakit esan nahi bai. zuten, nazan, Eski, bai, bai, zan, tonu urtan. Orduan, Bland. bueno, eta esan nahi dut, gauza bat da, da eh? behariek eh, musikari modun eukidezaketen interesa eta ez naiz horri buruzari. Baizik eta eh, komunikabideen tonuari buruz, hori bai. eh, egia da benetan horrela hitz egin aldegu, ez? Artista bati buruz, bai behaiei buruz, buruz edo bai neri buruz edo bai hori buruz, ez? Osea, horri buruzkoa da artea, lehiaketa bat, aber zeinek egiten duen gauza e, berria berriagoa edo zeinek e. egiten duen gauza interesgarrigoa, horrela alda neurtu, sikiera, ez? Orduan, neri zait hor dagoela e, denbora guztian errore berdina errepikatzen. Ez, periodikoetan nola saltzen diren, ze azkenean horri buruz da gauza, ez, saltzeari buruz, eta oza, nola, nola hitz egiten den arteari buruz, eta da oso modu, nire ustez, e, eh, antzuan, e, eh, bai, lehen esan den bai. bezala, bai. antzua. Bai, berre eta bueltatzea lengo arte, ona eta arte txarrera. Bai, eta hor noski, ba, makumeak beti galten, baina, bueno, ez, berez ja hor dago gola gauza bat oso toksikoa, bai. ustez. Bai, esan nik ere, e, oza, nahiko bagen egu buelta eman egoerari ere, buelta ez izango idaztea, berde prato, azken egun urte, eta, oza, oida, oida, oida. Claro, ori... claro, ez, baina, bueno, feminismo hori da, ez, <laughs> <laughs> bueno, eh, nik eh, atzo frikikeria bat egin nuen, eta izan zen, badazpada, begiratu, jaraitu begiratzen Googleen en haber zegeiago horkitzen nuen anari buruz. <laughs> eta, ba, ba, oso berandu zen, baina aurkitu nuen el paiseko E... Elkarrezketa. Ba. Elkarrezketa bat edo artikulu bat edo ez goratzen bain txartan. Baina, eske, grazia hondi egin zidan, <coughs> ze, bueno, gaztean ez dago eta itzuli egin dut, momentu batean esaten dut e, artikuluan, e, askotan konparatu izan duterra izan dutela anaren lana, ba, Rodrigo Kuebasek edo e, tarta reilenak e, egin izan duten lanarekin, baina berak esaten du, anak esaten du, ez ez. Bere inspirazioa gehiago datorrela bertsolarien gandik. Umea zenetik txunditu dutela bertsolariek eta berak improvisatzen ez duen arren haien ezen aratzeak egiten dutela bakarrik egotearen eta estatiko egotearen zera horrek eta hemendik aldarrik nahi dut horregatik ez dutela dantza egiten nik asieran musika jartzen dugunean hori zen eta liberean, honekin nik alderantziz nire aldarria musikariak e, muskariak derrepente ba, galdik egoten eta azten badira eta estatikoak izaten eta ba, ah, aldi a, ba hori, pixka bat egin barko gula, ez dakit, beti igual, beti geldik, beti zehatzen, vale. ondo dago baina denok eta beti, ba ez dakit abixatu, bertxolarien irautza iraultza hori egingo zuenean, ze musikari egingo naiz vale, vale, ados vale, eta honekin Oia. Hau pixka bat gezurra zen, ez? ez, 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 ez baino, egia da, prentsa, ba, oaintxe esan detena, eske que la hostia da, eta niko hola, ba ez nun esan, claro, no, eske, de, o sea, baino ez ez deterako miresten, ez que asko mirestet, baino, bueno, ez que oi, ez dut ezer gehiago miresten, pertsola ere, yeah. mirest, o sea, ez dakit dena da hola, orduan, Ba, hoi, ba, bertxo, ez naiz aditu bat bertxolaritan, eske bat falxua, ez da gauza bat oso ez, da gehiago, e, eh, jarrera, jarrera, eh, jarrera horretan asko inspiratu izan nahi zela, gero nik egiten dudan egiteko bakarrik nagoelako estena tokian, eta, eta bueno, aldena ipatu ditugunak, ebai, zer ikusia daukate horrekin, o sea, emakumearen figura nola gertu estena batean, oza, sea, ez dakit dena batera, da, ez? Baina, soiltasun hori, iritez zait oso potentea, bertxolariarena, eta ez dakizuez zenbat elkarrizketetan, ateatzi hau, Bai, porque claro, super cholarín, está aquí dioso, ba. fanaseat ez egize baino, Kataluniako elkarrizketa baten lengo, o sea, gustitan ateatzilate hau eta sentitzen naiz, hori berriro azalpenak eman, ez, ez, eta, jaro, ez, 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 ez Osa, hausan bazilatzeko zuri, esatuko, bale, zure eredua gara. <laughs> baina, bazteate, eh, baina, eske bai, baina, es karo. Ez, ez da hoi. Ez da hoi, ez da hoi. Ez, ez da hoi. Bazteate, baina, beste pertsona batzuke bai, eta oh, yeah. enaizera aditu bat, bertxe garitan. Claro. Oine, yeah, besan. Horregatu bai. ekarra zaitu guz, eia ez dugu bertxe garitza <laughs> Presuntamente. Presuntamente. Prometitu genuen. Ez genuen zein egin. <laughs> E, eh, bale, zerbait gehiago esan nahi duzu? Edo egingo dugu lehen e, eh, aipatu dizugun jolas marabillos hori. Bai, hori bai. indoko jolas bat. Zer igual ba... egingo ditugu pare bat. Bai, ba, igual bi bakarrik. E, eh, a ver, atzeko jendea, bi bakarrik ondo, edo bat, edo... Bai, pare bat, Vale. Bai. Txen, jolasaren esplikazioa. Jolasaren azalpena da. Furor jolasa, gutxikora bera ezagutzen dugu. Ez. Eh, azal, azalduko dut da, dala, bueno, kantuak asmatzea bezala, bueno. Jartzen da hitz bat, eh, demagun, katilua, eta bitalde daude. Orduan, baina ez dugu gara, hau vale, e, bitalde daude, zuak eta gu. Orduan, guk esan behar dugu kanta bat, letran katilua daukana, gero zuek beste bat, baina vale, ez vale. da hau jola, esan. Vale. Oinetan oinarritu gara. A ber. Eta baita ere oinarritu gara. B orain txango. Ah, bale. Ah, Ana, zuko dukazu, kondaira edo errura izen burupean, berriz, oi erak esan e, <laughs> kondaira edo izen aduen bat, eta kanta, kanten izenburuak dira, ez da kanta. Ez da, ba, mutilaren kanta. Neskaren kanta, alabaren kanta. Lagunaren kanta. E, ez da kanta. Orduan guk, kolaz bat asematu dugu dela. At, e, gure puntoek esango digute, zerbaiten kanta, adibidez, jarri digute ja, adibidea, eta egingo dugu honekin, armairuaren kanta. Orduan, gure lana orain da, guretzat munduan existitzen diren, abestik guztietatik, zeintzuk izan daitezken armairuaren kanta izenburua eraman dezaketen kantak. Adibidez, bueno. Una loba en el armario, Shakiraena Una oh, en el de armario. armario. Tiene <laughs> ar Vale, eh, baita ere... Eh, ah, finxatut. Norda bat, erraldoi. <laughs> erraldoi, eh, gran empotrau bat, ez? Oso indertsua. Mutiko alaia, eta oso... Zina esaten du, es? <waża> Vale, neri, Eh? O... niri eh, eh, ez? Loretxo, umetxo, askan azazu... Zergatik? Jaiona ez libra ah, izateko, vale. pues, armairutik ateratzuko abesti badelako. Baina, <laughs> <-as -a> ni horti <laughs> jumar nitzan esan marrun, oain arte, oain dala oso gutxi darte, eh, Pablo Alboranen izan. Balio, digu. Asko balio, Oso, oso. oso. <laughs> Ai, Vale. Beste, beste bat edo, bat beste zera bat jarriko digute. Guau, wow, vale. sona, eh? Ez <laughs> es que abere gira da. Giltzaren kanta. Orain uh, firitxe eta porraxe. Iguala pentsatu dut, Esan egingo dut, nik ez dut. Eh, ez dugu esango. Ez, bueno, ulertu denak ulertu, eta ulertu, bai, venga. Esplikatuko dugu. Esplikatuko Venga, venga, tu venga, venga, venga tu. A ver, eh, gertatu da Twitterren gauza bat dakien arentzat lasai espekatuko dizuegu. Ez dakien dongo aden persona hau, hau jarri duena, baina... Ez dakigu. Pa, pixka bat, Euskaraz... Kobitek eta igudu tebitere. Euskaraz te daki, orduan, eh, pues izango da... Fatxa euskal duen bat, zango dugu. Ez dakik gona orden, zin sí, maz. Eta, eh, donde estan azia bezmatari leri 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 bestiarekin? Jarri du. Eh, eh, Piritxpala zetan mani mototxeka bestia hau kantatuko balute, kantatuko luke... Te? matar hilde, hilde, hilde. Ba, esaten, ba, pertsa no, eta porrotxe, sin Eta egin dute pertsa eta porrotxe, kantu bat, eh, orain sare atera duen, e, eh, nola izena du, dinamika bat. giltza ez dakiz da. giltza hori da, giltza ez dakiz zer da, horregatik, ma, segundela, mobi datu iterren, eta okurretu zaik, grazie egin Giltzaren beste kanta bat, gure eskudagota, milaka <laughs> lagun oinez eskutik oratuta. Eee... Eh, eh Ver, eh, giltzak etxean azten zaizkizunerako kanta, o sea, amorru kanta bat edo zerbait. Mm. Mm. eh. <maintenant "Ea> hartu <laughs> nire bihotzera giltza, zabalik <blandFOENEWhat> <laughs> <kistea> posible da. ikusi e-puntoren proposamena. Antxoni, antxoni, ate onduan nagoni. Ona da, porque giltza ate onduan uste eta izu aztuko baina hartuko du beste batekin. <laughs> eh? ba, barruan. Ah, bale, barruan, bale, bale. E, besterik bat dukagu? Ez, hau etzai dugu ritzen ez. ez Ia <laughs> e, e, lengua izan da jona, ja, e, ja, jazta. Pasatu duzu jolasa. Egin gogu bat edo ez. Zuek izan puntuak. Bale, aurrera guaz. Ba, Osondo. ba, bale. Ba, orain. Moztu egin dugu eta torreko da... Bueno, gure Gregoria maitea... Gaurko... Colabora hasta a un día. Bueno, Tahia, Gurekin gurekola Gure, colabora, salle a Gaurkoa, Grego, Gregoria, Bea, un gueto Riz, No le Kaixo, bueno, milesker, esker, ba, ai, ba, ze ba, ondo ez, eh, hemen zuekin, eh? eh? Ba, ai, eh? Ze ondo, ba. bueno, bueno plazer batean, abestiak esagutzen ditu pixkato, la, baina oso gustora, eh? Bueno, txuten da, ze interesgarria, no. eh? Artista, <risa> ba, es. <laughs> bueno, bueno, bai, izen arena. A ver, bai, ni berez Beatriz Gregoria naiz, bale? Beatriz Gregoria. Tan osorik? Beti, osorik, Beatriz Gregoria. Hola, bai, berramona ni bakaio baino zei egun lehenago iltzen da Gregoria zan. Maravilla. Peladas. Lehen komentatu dugu oso oso, sea, kaldu zuela aukera hon bat, bere izen artistikoa izateko, Beatriz Gregoria. Ah, tigre. Baina, bueno. Bara gorre, eh, tigre. bai, bai. bueno, bueno, orduan, Beatriz Gregoria, honekin nik esatu, ba, lotxa pasan un, lotxa pasan un, bai, Gregoria, bai. zatik indiatea, ah, zel luego. Eta, <laughs> gero adinak emate izu beste eh, perspektiba bat. Eta <laughs> ze ondo, Beatriz Gregoria, ez dut borratuko, Oza, abizena euskal dundu bai, baina izenak endu ez. Eta ordu noa, bat arteka Beatriz, beste batzutan Gregoria, beste batzutan Bea. Eta abizena nola, ah, eguiza baltzen eukan. Eguiza ah, baltzen eukan, Eta claro. olo guie eki oeguie. Pilan Eta ordu noa, ja, aldatu nun, eta ordu noa esan dut, bueno, pues, hemen Gregoria. Ondo, no, ondo ditu zuen. Kaixo, kai nire marabila bat izena. Vale. Bueno, ba, eta gero promesa berriak eta nola dangaia, nik esan dut, ba, promesa berrien normal, podcast bat dian ez nahiz nio gongo, promesa berria bezala. <risa> eh? <risa> eh? Porque, claro, promesa berria, ala ere, promesa berria ez da psikat oximoron bat. Bai. Bai, eh, está. izango da. Bastante. O, ez dakit <laughs> oximoron da, itza, oire, bai, bai, bai dai, hola, dai, ondo. Dai. Bai, Orduan, eh, claro, porque promesa berria izango da, ez? Eh? Promesa bada. Bueno, ba, e, beti ni. promesa dienak, eh? Beti diren, promesa dena, ez? Bez, que promesa usatzen bazaizu, izu, ya esta berria eta esta promesa. promesa. <laughs> claro, ez zinde, ez, promesa zaharra, pues mal. Ba, hor ja movida da, promesa zinean, <laughs> amaz azpi urte pasadia, zertze hau ja. Promesa zaharra, ja esta berria, oza, sea, un, un, un promesa berria da, eh? Guain, gaztia berru izan, ah, hemen, hemen da, mobida. Promesa gaztiak dira, nina tor, zar promesa bezala. No claro, Gauz no? claro. Bueno, zar, ah, txatxia dauka. Entzatu eh, en etu galdetu ingo porque Ez dauzka, dauzka, txatxia. txatxia. zar. Orduan, zar promesa, esan daite, right. right. eldu promesa. Zar promesa. Right. Right. Bidatze zaitu no. uste tola, porque movida, dami. El mikrofono arena, eskentzea arena, Promesa, mm, promesa zara edo, zar promesa, ez da berdina. Eta zar promesa bezala dator. Bai. Bale. Zein ni, gila esan behar dizuet, gazte promesekin elkartu nintzen, oi bai, oi bai. Eta hor dankaro, nik iten uneria, eta eh, esaten ziaten, ue, Tasu, zu, nun daik zea, ez atentziaten... Ui, su, keatea, zintu da nesagutzen. <laughs> ni, super, zakezu, ai, ja, nizture ez, ondo ez, bizitzak, uh, bizitzan gurutzatu gehala, eta gero anek, Ez que, es que nik baka gazte promesa izan orduan. Ja promesa izango. Hane, hau, ez dakit? Hane eh, maitia musu. Vale. Orduan, claro, ba, kontuatu nintzen, bilbide artistikoa zari zirela. Zasatet, claro, jendeazko, ez bazaitu ikusten, porque zumaldi mazau periferiako zirkuitotan, ez, suposat, zuri bezala, zerpientekin, eh, ehingo zen ditun baina, kau, punk, post-punk, ez da mainstream. Periferia hortan, zaitu inork ba, beste punkiak. Me encanta y pun contar la post punk berdintzea eta bai, oza, Be, oso zilegi. Periferian da biltza? Hombre, orduan ka, zaitu inork ikusten ta batean da. No te caldera da. Aizu barkatu, ibilbide badakau, eh? Bueno, orduan horregatik zarras, porque ya dimat neukan nik esan beharri zuet, esan beharri dagoan jo berroita zazpizortzi urtekin edo, eh? Asin itza tau promesa, Pues pues bai. Bai, bai, promesa. No, es que... no zarte? Oire, horre mesmo, mira, porque gao, gaste promesak, seri uste diote le izateari izatea Gasteako promesa. <laughs> ja, porque gaste yeah. promesa, segun sa se diñakin, esti zu eman keman, a ber promesa izango sinan, baina jatzea, gazte! Ordu se de horrekin. Zar promesa. Zar promesa. Sar promesa. Sar promesa. Pues <laughs> ya está. Ordu de laxar promesa. Bueno, ese gausak apunta tu Bai, eh? Bai. <laughs> bai. que soy Orduan, denak hemen esan da ere. Illa denak ya zerbaiten promesak. Osa, zuk nerabeak ikustitxu orain, nerabe guzti idea promesak. Claro. Claro. Pues igual, izatearen promesak. Itxura <laughs> zuk ikustu zu, digo, promete. promete <laughs> ergela izango da. Bai, osa, guk ebera biltzen dugu, en plan, ikusi hume hori hori da marika potentzial bat. claro, pxal, promesak. Promesa. Pro, denak bai. dira promesak. de bai, orduan izan de, le, bueno, es que gero, nola manikin nonean entorrela, eta orduan, lelo tonto lapiko memelo ergel, O sea, duzu que ya te ando en Torre la Euskerarekin. Eusker Reekin. Ay, es que no le cuento que ni promesa, o sea, ni asko promesa naiz. Aparte, eh, ahora ditut eta da vale. euskaldun promesa. Euskaldun pedigrikoa ja, ba, ezin da, porque pedigrikoa ja hoja oh, oh, eh? jo sea o jo, es baño hor Ordun badakit erreak asko erabiltze ditu eta horregatik na tradur pizkat ez dakizu. Guk ez dakigu hain beste euskarari buruz. Bueno, ya, pues, bueno, en fin, ere beste, claro. Euskal, claro, ba ja, ez bakizue, a pentsa bestiak es esa, noi? bestia gelditze gea. Bueno, orduan, orduan, sorpresa berriak esan deu oximoron badala. Eta gero, jende asko da promesa. Nik gehiena da promesa. Adibidez, jende gehienak etero promesa da. Bineo, asko, momentu, kontrak promesa direlakoan. Ah, no, no, que justo kontrakoa pasatzea. Que bera hiek uste dute estiala. Baina zuk ikustitxu zui, dices, promete. Hulertzen, hor Dago, jende asko, eh, promesa, beak estula diena zinai, baina ikuste saizu, ulertzen, prometes. Osea, bukatuko zu, bakigu nola. nola. bai, nola, bai, eh? bai, bai, Vale, bai. Gero, ba, bikote normatibo promesa, oire, bai. Azte zea oso ondo, oso ondo, ni bikote zertako, bukatzezu Bikote normatibo promesa. Orduan, geio, a ber, bueno, ze izut, etxeko andre kargamenta laundi handi promesa. <laughs> Hoi ez dezu egin orkez, pero itzen gode urte batzutara, eh, promesa, edo, edo gizon ona-ona promesa. <laughs> ona, ona, baino gizona. Bakizu, ordu, dukatuko uste izaten gizona. Ai, promesa da. Ona, ona. Haure, eh? Eta gero, ama ona promesa. Oi, ja, ja, batzuk esan da, nik ez ditut, eukiko, pues prometez. Ta, eh? ja, ta, ero ta gero barrura. Ta ba, gero barrura. ama, ama promesa, ba, gero daude sorpresak. Gulertzen? Porque ama ona ez da existitzen, oi, ez, ez, ez da Ez, ez, ez neria bai, ez. <laughs> Suriares ez dago, vale? Ez dago, eta jazta hor dungo hau ere, ba, vale. eta gero, badiridez, aita presente oso implikatu zaintzaile promesa, Eres pago Sorpresa, gero azteko dira mendila azterketetan, txirrindan, maratoia, e, ultrarrain, eta hor dunka prestatu behar ditu, baina berez bai da, aita presente super implikatu zaintzaile promesa. Promesa, promesa, pero txika, pues, nahi zeneo bai, e, zaintzaile, promesa. promesa. Eta hori, juntatzen zaizkizu, bi promesak eta bat egin beti irabazten du, claro beti irabazten du bizikleta ordua, <laughs> bueno, ba, promesas bete di dago mundua bai <laughs> Ola di Juan Mundua, oi da esan behar dizuet, hey. eta oan nik gauz askotan promesa naiz. Haure eta zerrendatu datu eh? hey. Orduan, eh? nire burua ikusten dut promesa ez zela. Ba, bida, lehen esan dugu etxen, eh? Mentakar, porque ez zan lehenengoa, baino, ba, pedigriko euskaldun promesa, eh? Mm ni beti urren gurteako, eta bo, super ondo, erdelakadarik, estetela biliko, entzungo nauteta esango dute, wau! Wow, Ez da... Hone baki, Egizaba lugabe! E gabe. gabe, ikusten, bani joa pixkanaka, bani joa. Baina dibidez, idakurle promesa. Horizara. Nara, <n> nara. <laughs> Euskaldun pedigri du narena, oso ongi, menperatzen dituzu egitura. Claro, egun eh, behar, eh, egun behar, egun behar, bai, nara, nara iz, nara iz, bai, irakur zale, ez dakizu nik urtero, ez dakizu, aurten bai, aurten bai, ez dakizu, ez dakizu, mobila irakurringo, promesa, promesa, promesa mm hor -hmm. nago, mm, no. kirolari promesa, nahi ze bai? Eh? Ez, oza, sea, eh, ez erretzale promesa? edo erretzale oi promesa? Osta. Bai, bai. Ya ja, hoy, eh, ya ja ben... es retzaile, o sea, hori bain. O sea, es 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 que va nice, o sea, da promesa bat. Ya ni da, es, o sea, izan bazara ya izan zara. Hoy izan zaitezke, baina ez retzaile. Nice, la indique es eh? Noiz arte da norbait promesa. Eh, concepto al que ari gara. Liatzen? Bai, bai, bai. Baina ondo, ez? Oso ondo, oso ondo, por que? Oso ondo, ez, ez, ez. Hombre, egin izate, hemen artista zein danda, ez, eta hor lusatu zeate. Horretun den lusatu gaitez, eh? Zolte desgarria da. Eh? Baina, nera ikan duena da, Euskara, bain erre baldin baduzu. Bai, ze. Ja, ezin zarela, ez erretzale. Bai, izale, erretzale, zale, oia bai. Oia bai, bakizu ez gertatzen da, hemen. Erderakada, ex jarretzen duen, ah, ex fumadora, es ez, Eh, ta eh, dator, claro, lio guztia. Vale, vale, vale. Bai, eh, vale, vale. vale. errezale, oia, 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 promesa. Disciplina tu promesa. Bai. Mm -hmm. Eh, promesa. Bai, Ordena tu promesa. Nik de nahi nahi det, dena puntiak super txukun, promesa. Promesa, ¿eh? Bueno, oso ondo dice. Emocional, ki, <risa> Promesa. <risa> Total, Total, eh, oso ador nago zurekin, eh? Pero, promesa gara, ez? Eh? Totalmente. Hombre, nik hau urte, urtero, hilabetero, betero, eh? E, gero, promesa. Eh, gero, feministako erente promesa, naiz? Promesa. Eta ezkertiarko eskertiar no promesa? Atxo berde promesa. bai. Atxo berde promesa. Atxo bai. Hori guai dago, Bai. Atxo berde, eh, ez aizu koloriak indakala, ne bakito zondo gelitzala, como... <laughs> atxo berde, <laughs> picarona Ez da hortik. Ni berdeakin, Zango zuet, pues... Beida, eh? Nei? Berde prato, es? Da. Ai! Ai! Eta prestatzen... Naitain ez du, naitain ez du. Ez da, Ez da, naitain nola dan, eh? Artista, artista geha da. Nola boro bildu ez. Nola boro bildu dan... Nahi gabe izan da. Que fuerte! Tartxion no geldituko zan, eh? Nahi eta egindu dala esan manu, eh? Zango os hostia, tipa hau, eh? Baina inteligente promesa. Eh, ja. Promesa, promesa. Uste, niko hain dikestakit, baina nero gorputa badak. Badak. <laughs> <laughs> Oso no duzu. Eh? Orduan, bai, ni berdiak ino, xa, ni izan du naiz, oza, berde imposible kombinazioiek. Berdea, de dozer gauzei da, berdea, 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 <laughs> berdea. Gero, etorri zan pandemia, oi izan behar, eh? eta orduan, eh, dena bideos eskatzen zizkiguten gauzak, kromak berdeak zian, eta orduan, ezin mm. nun berdez jun? Porque iten Bai, bai, ez da, ah, tontak ah, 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 ah. aldatu zitzaidan berdean, baina beti esaten nik haunditan izan nahi dut atxo berde bat. Eta joan nahi dut berdez jantzita, hile berdea, katu berdea, karru buah, berdea, bizikleta berdea, dena berdez. Hile berdea. Hile berdea, eraman izan dute, eh? Bai, bai, bai ez es que ni izan nahi bai? Ikara herri iruditza hitz. Eh? ni berde, nahi nun, hola, justo berdez eta pentsatzen nun, hola, hori esan berdez. Zaten, bueno, igual nera maizta ja hauzuan, kazetu hija de berde todo el rato, bueno, igual, <laughs> etzan, plana. Eta, orduan, esan un, bueno, momentu batian, ez? Baino, ka, gero, ukurritu zitzaidan umiak eukitzea. Eta orduan, noain, zi, si, mirde, tu umiak, ez egon arte ditxo, Berdez jazteko. Claro, porque Berdez lo txarazteko. Yeah. Lertzen, ez, yeah. porque jendia gero... Hori o sea, esa zure ama, beitu. Ja, claro, Ama, ah, vale, baina, ama claro. ona promesa eta atxo berde promesa eh, solapatu haitzen. Bueno, baina bat, batekin abaz dezake berdeak igual bai, igual bai, porque, on, claro, porque igual ere beste zar bezela, beste alarrik apain bat, igual umiak, semiak, sesat deuten, pues igual me la... Igual no, ez importa. Igual ez importa. no ondo ite bait, vale, a ver, a ver, los Bueno, orduan, ja, berdeak, gato! ama! <Claro>. Vale, bueno, <laughs> <Vale>. nint <laughs> Prat, o sea, patro bat eatzea asko zer rexio, eh? Ja. Ja, kurio. Eta kuskusu <laughs> musu bezala, ez? Naiz eta inorreko ondo ez es ezan, berdin dio, pero era, da, da igual, patro patro. Deklaton. Oh, no. Deklaton, oh, no? de nenek ez da zer gaten. Ta, bueno, galtzer di lodiak edo bifin. Entzun dizuet. A ver, nik gaztetan, ez deti inoiz ulertu, zet, bufanda jartzen du jendiat. Galtzerdi zati dauden egukoak eta udakoak, zer zuha gertatzen? Gaztetan. Gazte, txartzen ba, txartzen gaztetan. Eh. Ile muztita, ez atera hile zergatik. <laughs> Ta gero, bai, gero, ez importante dia bufandak, eskularruak, uh. galtzerdi lodik, bi finez, lodik, bale? Yeah. Bi lodi. bi <laughs> lodi, oize. <laughs> eh? Hombre, daude batzuk eberestea igotzeko, da indetan jutezea, eta zatoz, nire, bereztea ez nahi zinuizko, bo? Eroste itxuzu eta batzuta gaizki pasatzen zu, eh? Otza. Otza. E, ez berua. <laughs> e, ez zu, hemen ez dira koa dira. Hemen, hemen, e, itxas mailean galtzen dio Orduan kontuz, tamaina, eh? Ta, bueno. E, eta gero, artistakin aizeatela ere, e, zein da, zein ez da, da zoinek esango Gau, gero, zure burua izendatzen bat ez artistatzat ere, gelditzen da arraro, no, porque gero, dakagu ez da emakume bezala, humildasunaren eta mm. pues, patu hau, eh? Sin de huesa. Se una porque de qué vas? Qué creída, yeah. eh? Baina baña bagea, eh? Bai, baina egite deu barrura. Artista batzu eh? Nik bi, bi pikoa dazka. Nik batzutan ez atez, ni honena naiz. Ta, Ta nik bat gero... hemen. Hola, ah. ez ates, promesa, emozionalki horrek atu da. <laughs> <laughs> Oa, egon, promesa, ah. Ondo. Eta, ba, hori, eh, mediokridadearen eskubidea neukiko dugu ez. Bai, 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 Ez gara, gu, eh? Gu, ez? Baina? Eskubidea? Baña, eskubidea? Eta, ez ere Porque gizon mediokere pila daude. Eh? pila. Asko, asko, asko. Eta teatze, ja, prentsa handa, ez dut, ez dut, ez dut, ez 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 dut, hemen bota, botatze, esan nahi eh? Eta, baina, emakume mediokreak, ah! Ez, porque Osea, ez dizue, eh? hoi izaten usten ere. Eh? Osea, basoaz kanpora ni promesa, ni nada. Bueno, hoain gertatzen zait, bukatu imerretela eta ni bukaerako ez nahi zona. Ez daki bukatzen. Promesa da ere, bukatzaile hona izatea. Bukatzaile bukatza bukatza hona. Le, buka, bukatzaile Bai, bai, hola izaten bai, bai. da. Baina kurtu zait txiste bat, baina... Esan, esan. esan oza, zure atxo berdearen bai. kilotuta ez, eh? dauzkago. Berde prato eta berde pato. Berde patu. Oh, oso no. Eh, artista, artista, klaro. Bueno, orduan... Horren eh, abukatu. Horri zen bukatzeko bezala. Bai, ja, eske gero nik dakat eh, promesa ere izango da, eh, esan dut, bukatza leona, eta norbaitek ja ondo bukatze unian, ez estropeatzea. Or, or promesa. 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 <laughs> vale. Orduan... Baina ez da, ez egiten ez esi, ja Ba, ba jarraitu bai. gau guk, bestela bai, orain, Bukatzeko esan maizu bazarela ondena Horri zara eh, Gu oso alde gaude zure oso alde gaude. Eta oso pozik gaude ona etorriko zarelako, tarteka? Nire bai, eh? Ba, <laughs> <laughs> oso, oso. <Eskerri> Kasko, <laughs> <laughs> ez asko, Zer, Gregoria. hor geratu. eh, promesa ez alitu gara gaur, eta ekarritugu bi argazki, maiaren alde hartan doden bi pertsona heldu promesak eh, <laughs> zirenekoak. Bai, norekin, nirekin asko gara berriz ere <laughs> bai. lotxak entzeko. Bale, A a baden, aski umetan edo ez, baina eski argazki hori da hain gaindiezina. Daner Da aner, e, ikusten ari etzareten da aner zenbat urterekin zango da. Ama, ama... bi, mai, amaika urterekin, aner e, inauterietan dorara esploradoraz mozoratuta media e, naranja batzuk, batzuk frakalabur naranja batzuk, sudadera e, larrosa bat, motxila morea, e, peluka. peluka? bat eta e, eskua gora, eskuin kegota <gurra> esploratzera eta, vai, en eri, eta oso postik, oso pozik gero lotza pasan duen baina egia da, pentsatu izan duela inoiz sentitu nintzela oso ni oza, sea, esan duen behitu, baz Ondo, hau peina uteriak, ez? So, ba, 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 o sea, da, redikula orain ikusteko, baina ondo dago argazkia. <gurra> niri guztan entzait. Vale, eta orain zurea ana bidali duzu hau ze da. Dana eh, ondartza baten, bueno, ana txiki bat bi korletitarekin eta zer da bestea muñeko e, eh, teletabi. Teletabi bat da. Eske es, teletab e... ke, bueno, teletabi pentsatu dut Bueno, bat hai, es, duen, ematen duen eh, e, zera batekin. Ez bai. e, daukazu hori itzapenik muñeko horrena? Ez, muñeka bat ustet zala, zala teletabi bat, baino, enau ziur, baino, Tantinia da netzako batzuk esan da nire ana promesa, nik nahi izan detena, oza, nahi, bai, oza, nahi deto izan, zehazkene, bai, zehazkene, ez? Diri uzik, ondartza baten, eskese yeah. gehiago, ez? Bizita ontan. Muñeka batekin. Muñeka beti iruditzen zizkitu sozialak e, koletak dauzkaten dumeak, bi eta hiru eta horrela, eta oso oso politak bezala. Ez aki. Kukiak, ez? Zimaz, ez toa inora hau ere, baina komentatzea gatik. Eta honekin, uste dugu bukatu dela programa. Ez asko... Zuei, zuei. <laughs> asko Gregori, denoi. Eta egongo gara, bi Bueno, bi aste barru, esango duzue, esan behar dizuegula, urte ondo bukatzeko eta urte berri on, baina... Bainia... Ui, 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 adi, adi urrengo aste bukaeran. Adi, adi. Adi, urtea bueno, nola bukatuko dugun Den. deno, Den. Bukatuko dugu, <laughs> deno. Agur, Abur, ondo real. pasa eta ondo bizi. Musu. <laughs>